Había tenido un día de perros y sospechaba que la noche no iba a ser menos dura, pero con eso ya contaba cuando decidí investigar el corazón humano. Era el precio del que se arriesga a meterse en la boca del lobo. Joan Zegula Quintero jauna eta Muñoko Zoro ezizena ere bazuena. Bazen egiten, Jon Idigoras bera elkarrizketatu zuela, noiz eta 1983an. Usted sabe que la paz no es una victoria, ¿no? No. Es que sería inaceptable, es decir, asentar la paz sobre una victoria. Yo creo que en todo caso, la paz se tenía que asentar sobre la victoria de la razón y de la justicia. Y la paz tiene un precio. Eta bai, gu ere jota gaude, baina ez Quintero bezain beste. Una posibilidad es esta, la que estoy en este momento hablando con usted. Por cierto que encantado, porque es una posibilidad que pocas veces se nos brinda a nosotros. Se prefiere presentar el Jon Idígoras con el aspecto de animal, de burro, de insensible, de asesino repulsivo, ¿no? De repulsivo, que presentar el perfil de un hombre, que eso me considero, que no ha conocido más que dolor y miseria desde que he nacido. Yo le he escuchado, Idígoras. Escuchen ustedes, ¿no? Escuchen ustedes también. Yeah. Escuchamos. Usted ha jurado que si dependiera de usted esto se acabaría. Sí. Si en mis manos estuviera la solución, se acabaría. ¿Qué está haciendo personalmente para eso? Insisto en esa pregunta. Bueno, en primer lugar, estoy hoy aquí, delante de usted. Edo nolare Ramon Solak luze eta zabal jorratu duen kontua da, eta badakizuen naiz plus atalan sartu eta hortxe dituzue gainera YouTubeko link horiek, eta bertan ikusi ahal izango duzue Quintero jaunak Idígoras jaunari egindako elkarrizketa, eta zenolako ukitu zinematografikoarekin gainera badakizuelako gozakuri asko gustatzen zaizkigula, baizue aitzakerik ez duzue eta gainera luze eta zabal bihar kolpez kolpe gaueko berezi horretan. Aizue, ziur honek eragingo dizuela. 2 urte barru izango da, aintzat hartuta urtengoa bukaera aldean dugula, kargailu unibertsala bakarra, da izan gailu bat ala beste, honetarako ere bai, kargailu bakarra laster gurean Udane Arriok dakar notizia. Kargagailu bat mugikorrerako, beste bat tabletarako, 3. bat kamera digitalerako, bideokontsolarako, entzungailuetarako eta Europak aski dela dio. Europar Batasunak erabaki du USB-C modako kargagailu unibertsal bat ezartzea gure bizitzan aro digitalean 2024ko udazkenetik aurrera lagun ditugun gailu guztientzat. Today we are replacing this pile of chargers with just this. Baina gailu elektroniko guztietarako kargagailu bakarra izatea ez da abantaila bakarra. Thierry Breton Europar Batasuneko barne merkatuko komisarioak azaldu duenez, arau berri honek 1000 tona hondakin elektroniko aurreztuko ditu urtean. Eta hori arau bakar baten bidez. Gainera urtean ia 200 kilo CO2 murriztuko lirateke. Alegia 10 milioi smartphone eta 2600 tona lehen gai. 2,600 tons. Eta badakigu gaur egun lehen gaien egoera inoiz baino kritikoagoa dela. Raw materials more than ever. Araudiak alferrikako erosketak eta materialak alferrik galtza saiestuko du. Estandarizazio horretatik libratzen dira ordenagailu eramangarriak, errele adimendunak eta USB-C bere tamainagatik jasaten ez duten gailu txikiak.
Europako Parlamentuak astearte honetan emango dio argi berdea mugikorrak eta bestelako gailu elektronikoek kargagailu mota bera erabili beharko dutela dioen lege berriari. Legea onartzeko oraindik USB-C erabiltzen ez duten Apple bezalako enpresa boteretsuen erresistentzia gainditu behar izan da. Baina zenbait filtrazioen arabera, Apple ere 2023ko irailean hasiko da USB-C sarrera bere mugikorretan jartzen. Argi dago arau aldaketa horrekin, Applek bere produktuak Europar Batasunen saltzen jarraitu nahi badu, arau berria indarren jartzen denerako egokitu egin beharko dela. Ez da posible klase sozial horiek ere gutxi etxi edota desagertarazteko bidean da Europar Batasuna nork esango ote luke. Edo nola ere, sare sozialak baliatzeko gailu bat ala beste, bideak 11 dira. Eta belaunaldi berriek horiek dituzte informaziorako iturri ikasteko edota administrazioarekin harremanetan jartzeko, dena delakoarekin nolatan ikusten dute euren burua. Eta horretarako, kolpez kolpe kalera atera da, beste bain ere, kasu honetan Donostian unibertsitate inguru horitara. Gaur egun sare sozialak pil-pilan daude. Gaurregatik Donostiko kaleetara gerturatu gara, galdetzeko ia norkedekon, norkestekon, zer eitzen da benarekin eta zer ez. Inoiz egin aldituzu iruzkin desegokirik sare sozialetan? Ointxe bertan ez nahi gogoratzen baina agian bai. Baina orokorrean ez. Bueno, ez dakit, baina eske nik ez nituzke komentario txarrak egingo. Orduan ez, baina seguraski jende asko bai. Inoiz egin aldizute sare sozialetatik iruzkin desegokiren bat? Ez, inoiz. Ez daukat ohiturarik inolako iruzkin egiteko. Eta zuri indotzuen onoiz iruzkin desegokirik nonok, argazkiren bate gaitzik edo? Ez, asko igotzen egia esan. Orduen kotillatzeko erabiltzezu? Bai, gehien bat kotillatzen. Nor kotillatzen dozu? Ezagunak eta... Ezagun, venga. Lagunak. Ez lagunek ez dizagunek. Gertukok, nola... Ez teu nahi esan, hori neska da mutilen bat eukiko de bortik. Kea. Iruzkin desegokirik sare sozialetan? Ez. Keba, eske ez dut ia ez erigotzen, nik ez. Eta zuk egin duzu noiz bai norbaiti iruzkin desegokirik, famaturen bateri be? Ez, ni eske mes indiferente. Bestin. Ja, berdina. Zero hate, ez da? Bai. Baina gero irakurtzen dituzu horre heitadeko iruzkinek, ez da? Bai, el salseito bai. Zeito, riko. Baina ikusi dituzu? Bai. Zeintzuk, adibidez? Pertsona famatuei eta asko ikusten dira, baina denetarik. Adibidez zerbait desatsegin egiteagatik, baina baita gorputzagatik eta. Orain dela urte batzuk irea moztu egin nun, neukan supermotz-motza eta jendea goxak ezaten zidaten. Eta zer egin zendun horren aurre? Ezer, isildu. Paso. Bai, eske bestera ez nintzen sartuko jokoan. Sare sozialen erruz jendea aurrez aurre ezagutu baino gehiago epaitzen dala. Bai. Zergatiko. Al final está ahí para que todo el mundo juzgue como más fácil y que, que no tenga su repercusión directo. O sea, no debería ser así, porque no estamos como para juzgar a nadie, simplemente se deberían usar para lo que se deben de usar. Uste duzue sare sozialen erruz jendea gehiago epaitzen dala? Bai, hori bai. Zergatik? Pues adibidez, nesken gorputzak eta idealizatuta daude, eta editatzen direlako gauzak taula. Bai, nik esagunan berdin. Zu saretan agertzen zaren bezalakoa zarela uste duzu? Nahi dut esan, postureo asko dago sare sozialetan eta baina zu ikusten zara saren modukoa sare sozialetan? Gehienetan bai. Agian momentu txarrak ez dituzu igotzen. Honenetan nik nahi zen bezala aurkezten nahi. Filtro gitzi orduan. Bai. Nik uste bai ez, baina eske esatozti ez. Osa, nik ez da zeidetan ez, baina baina eske oin lagun berriz ekinta eta esatozti que no me parezco, pues no sé. Orduan da postureo larra irabiltzen dozula, zu? Ez, nik ez. Si, a mi el postureo me da igual. Baina me refiero, igoto zozer eta esatozti que no me parezco a mi, orduan, pues no sé. Horrek ez dakiz ezelako azaren, zuzera zutakizuna, da punto, ez da? Bai. A ber, eia nok esaten zon ezer, Hombre. Deno, nolabait, nahi genuen pertsona epintzen dugu sare sozialetan. Orduan posture hori existitzen da. Bai. Osea, daude nolabait maila batzuk, postureko maila batzuk, baina hori. Osea, nik uste ez daukala mizugarrizko postureoa, baina pixka bat beti daukagu. Danok, orokorrean. Bai, denok. Eizue, eta sare sozialetan emakumeak ala ikusten badugu geure burua, ala sentitzen bagara, ala sentiarazten bagaituzten, politika gintzan nola ikusiko eta dituzte gauzak geure belaunaldi berri edo gure gazte jendek, aurrekontuak, krisi garaiak, soldaten gora berak, baina klase politikoan baote dute konfiantza geure gazteek,
Politika zerbait ba aldakizue? Ni nago oso galdute, Pixkat, baina gutxi. Ez zer gutxi egia esan. Oso gutxi. Ez, nik uste oso gutxiak edala. Ez gaute formatu politikari buruz hitz egiteko. Orduan, zuretzako zer da politika? Zer da politika? Niretzako politika gizartea da. Azken finen, ni formatuta nago politikoki nire inguruan ikusi egin dudanagatik. Bueno, ez, paso. Ez da planteau inoz. Agintariek edo egiten dutena, erabakiak hartzeko etorkizun hobe batentzat, ez? Ez dakit, jende multzo bat eramateko dagoen modu bat. Bai, herria eramateko modua. Eta ekonomia eta legeak edo ez dakit. Es que la política hoy en día son ciertas ideas que todo el mundo tenemos, pero que no se llevan a cabo. O sea, dicen mucho, pero no hacen gran cosa. Zuretzako zertarako balio du politikak? Nik uste batzuetan esertarako. Ze politikoak diren pertsonak, nik uste ez gaituzte jendea edo gizartea errepresentatzen. Zergatik? Askok dira, estatus ekonomiko eta sozial batetik datozte eta normala ez da hortikan etortzea askotan. Buena pregunta, ez dakit. Ez dakizue? Pues, mundua pixka bat manillatzeko, no? Edo zuzentzeko, ez dakit, eske... Zuk usten duzu politikak mundua zuzentzen deuela? Ez. Orduan? No se, baina horretarako da, ez? Izetez? Suposatzotez, teorizan izemiko zala holan. Gizartean dauden arazoi aurre egiteko, egungo arazoak erantzuteko, ez? Klima larrialdearen inguruen non informatzen zarazu? Ez naiz informatzen, super gutxiak. Eta hori arazo bada. Ze ez gaituzte hortaz formatzen. Eta nik uste dela gaur egungo dagoen gatazka izugarri bat. Yo creo que en general sabemos poco. Mi aporte es reciclar e intentar hacer lo máximo posible que esté en mis manos. O sea, productos ecológicos y sobre todo reciclar. Ia esan ez naiz asko informatzen, baina teleberrian agertana. Barea kuriosidade hola Instagrametik, baina ez zer gutxi. Orden zuri interesatzen datzu. Baina nik ez naiz informatzen, askotan pentsatzen dudalako, ni zergatik informatuko naiz, ez baldin badakit honi buruz ezer, eta ustet nik ezin dudala ezer aldatu. Eta orduan agian feminismoari buruz gauzak irakurtzen ditut, klimari buruz baino. Zuek hauteskunde hauetan, maiatzeko hauteskunde hauetan boskatzeko intentziorik? Bai. Supongo. Bai. Eta zertarako uste duzu balio duela boskatzeak? Bueno, lehenengo ustet ondo informatu behar zarela ze boskatzen duzun, eta gero zuk lortu nahi duzuna bultzatzeko. Eta agian zuk ez badezu bozkatzen, boto gehiago ematen dizkiozu beste batzuei. Bai. Eta zertarako uste duzu balio duela boskatziek? Azken finean, orain ikusten dut botean dauden jendea ez duela adibidez gauzak modu egokin batean iten eta saietuko naiz nire bozkaren bidez pixka gauzak aldatzen. Ez baldin badugu gero bozkatzen, solo nos vamos a quejar. Eta hori da arazo larri bat, jendea ez duela bozkatzen, eta orduan solo nos quejamos y ya está, eta hori da arazo. Kejatiarren, ez. Ez. Entzun alduzue, politika ideia sorta pentsa ditzakegunak ikuspuntu batzuren oinarri izan daitezkenak, baina gerorak gauzatuko ez direnak. Horiek laburpen interesgarriak eta definizio berriak politikagintzari erreparatzen hasteko, garrantzitsuak oso hauteskunde ziklo etengabetan sartuko garen honetan. Edonola ere, bien bitartean munduaren akabera lehenago etorriko ote da, alkate berriak baina lehenago, edota gatazka nuklearra lertuko ote da. Lertu dena momentuz egin handi batean gas hodia izan da eta txikizioa galanta ekologiari dagokionean. Politikoki, globalki baina zer gehiago ekarriko ote du Nord Stream honen gatazkak edota lerketak? Aurreko astean 4 gasiez atzeman zituzten Errusia eta Alemania lotzen dituzten Nord Stream gasbideetan. 2 zulo Danimarkako eremuan daude eta beste 2 Suediakoan, nazioarteko uretan. Bada astebetera Suediako itsasguardiako hartarazi du Nord Stream bat gasbidean izandako 2 esetako batean arrastorik ez dela jada. Aldiz bigarren iesak emari handitu du Bornholm uhartetik gertu. Testuinguru honetan gasa hornitzeko bide garrantzitsu bat mozteaz gain, gas iesak kalte handiak eragiten ditu ingurumenean. Gasbideak zituen 300.000 tona metano inguru isurtzen ari baitira. Gasa ez da arriskutsua itsasorako, baina bai atmosferarako. Izan ere gas hori CO2 baino kaltegarriagoa da eta berotze globalerako halako iesa 7,5 milioi tona CO2 isurtza da. Adibidez gas hori Danimarkak urtebetean isurtzen duenaren herena da gutxienez.
Datuak ikusita hondamendi ekologiko handi baten aurrean gaude, oharkabean pasatzen ari den hondamendiaren aurrean. Izan ere gasies batek ez du irudi ikusgarririk uzten, baina klimak luzaroan jasango ditu ondorioak. Oraindik zehazteko dago hondamendi ekologikoaren neurria, isuriak direla eta. Bien bitartean Errusiako Gazprom gas konpainiak adierazi du Nord Stream gasbideen presioa egonkortu egin dela oro har. Gauzak horrela nazioarteko energiaren agentziak gasaren eskaerari buruzko hiruhileko txostena argitaratu du, eta azpimarratu du Europa gas gutxiagorekin moldatu beharko dela 2022 urtean. Eskaera 10% jaitsiko dela aurreikusi du energia agentziak. Horren arrazoi nagusiak zeintzuk dira, prezioen gorakada eta Errusiako gasaren itxiera. Kargagailu unibertsala, gas erabilera murritzagoa, benetan aldatzen ari ote da geure Europa edota gure mundu zati hau. Aizue, Volkswagen tartean ere egongo den enpresa da, eta zuzenean eragingo duena gure hiriburu zaharrean, Iruñean, aurrera, Sandra Urra. Kezka nagusi da Siemens Gamesa Alemaniako enpresak Nafarroan duen plantillarekin. Gipuzkoan dagoeneko badakigu labek aurreratu duen moduan lan hitzarmen bat sinatu dutela, baina momentuz Nafarroako 1600 enpleguen egoera zurrengo orduetan jakingo dugu gehiago. Izan ere, Nafarroako parlamentuak adierazpen bat onartu du eta Mikel Irujo Nafarroako garapen ekonomiko kontseilariak babesa emango duela adierazi zuen. Volkswagenekin egin zuten berdina eta Volkswagenen egoerari aurre egiteko proposamen zehatza aurkeztu du gaur goizean Iruñan lab sindikatuak. Baztertzea eztabaida edo lei faltsuak lantegi desberdinen artean, ea zeinek eramaten duen produkzioaren zati handina, eta gu gokatzen dugu lehia lan baldintzen hobetzean. Hogeita 12 orduko lanastearena, nun etzen egonen inongo soldata jaitsierarikan, mantenduko zen soldata, lanaldi murrizketa horren barrenin, enpresak mantenduko zituen irekita gaur egun badituen lan egun kopuru berdina, hori etzen aldatuko. Entzun duzue, sintonia informatibo honek horretan jarri gaituela, gaurko albisten jarraipen horretan. Izan ere, lab sindikatuak Volkswagenen auziari tira eginaz, lan banaketaren aldeko apostua egin duela, hau da jardunaren murrizketa eta lanaren banaketa ideia interesgarria benetan, badakizen egiten Islandian honezkero 30-35 ordu baino ez dituztela lan egiten, eta hainbat eta hainbat enpresatan hastan 4 eguneko jarduna. Tira, horri buruz hitz egingo dizuegu beste egun batean, baina bada ari interesgarria lan egiteari utzi, baina duin eta soldata kobratzen hala dagokielako defenditu dutenak berriz, erretiro hartu duten gure pentsiodunak, pentsio sistema, gure sistema publikoaren oinarri nagusiena, gizarte segurantza, osasun zerbitzuekin batera, horixe delako, eta hori ere, kinka larrian dugu. UPN-ren agintaldiko herentzia dugu aipagai, izan ere Los Arcoseko zirkuitoaren salmentarekin amaitu da porrot historiko baten istorioa. Kostatu zenaren 10%ean saldu du Nafarroako gobernuak erresuma bateko enpresa bati zirkuitoa. Izan ere adierazi dutenez oso pozik agertu dira salmenta honekin urtero 4 milioi euroko gastua zuelako zirkuito honek. Hego Euskal Herriko pentsioen borrokak ez dueten ikastelo legez, elkarretaratzeak egin dituzte Hego Euskal Herriko hiriburuetan eta hainbat herritan. Asteburuan gainera adineko pertsonen nazioarteko egunen arira, pentsiodunek manifestazioak egin zituzten Hego Euskal Herriko hiriburuetan. Eta zertarako, behin eta berriz adierazteko, pentsiodunak eta adineko jendea eskubideak berberak dauzkagu beste dozein pertsona bezala.
laguntza sozio-sanitario publikoa, kalitatezkoa eta hurbilekoa eskatu zuten. Pentsionitzat eta adineko jendearentzat zerbitzu publiko duinak edukitzea. Ospitaleak, zahar egoitzak eta beste zerbitzu batzuk batez ere gure adinako jendearentzat ezinbestekoak direla bizitza duina edukitzeko edo garatzeko. Gogoratu dute halaber, Euskal Herrian 1.000 eurotik berako pentsioa duten 225.000 pertsona daudela, eta horietako 10tik 8 emakumeak direla. Bada 1.080 euroko gutxieneko pentsioak ezartzeko beharra azpimarratu dute beste behin ere. Eta behin eta berriz, gogorra da errekonozitzea, Hego Euskal Herrian 222.000 pentsiodunak 1.000 eurotik azpitik daudela. Eta horien artean 10tik 8 emakumeak. Orduan ikusten dituzunean datu horiek ondo ulertzen da, zergatik eskatzen duguna gutxieneko pentsio moduan 1.080. Eta ez da honezkero erretiroa hartu duzuenok adinekoak zaretela nolabait nabarmentzearren, baina aitzinako gaztelu nolabait esan adindunena Araban dagoela jakin dugu, edo alaxe dio Euskal Herriko Unibertsitateak konpetentzia atera zaio Amaiurri, aizue, mendeak atzera eginda, Euskal Herriaren luze zabalean bazen alako egituraketa bat. Zoritxarrez, gehiena suntsituta, baina Araban berreskuratzen badirudi adinekoena, aitzinakoena aurkitu dutela. Euskal Unibertsitateko Kulturaren Ondare eta Paisaia Ikerketa taldeak 6. eta 7. mendeko objektuak aurkitu ditu gaubean, Berbeiako gotorlekuan hain zuzen ere. Aurkikuntza horren arabera, oraindaino Euskal Herrian zehar aurkitu duten gaztelu zaharrenaren aztarnak dira. Momentuz behintzat zaharrena dela esan behar dugu. Segun aurkitu dugu materiala, 6., 7. mendekoa izan daitekeena, eta momentu honetara arte gure autonomia erkidegoko gazteluak eta 10. mendean, 11. mendean fetxatuak dira, lehen okupazio faseak. Horrek ez du esan nahi bakarrik 6., 7. mendeetan egon zala funtzionatzen. 11. mendeko arrastoak ere aurkitu ditugu, 11., 12. mendeko arrastoak aurkitu ditugu. Danetik aurkitu da apurtxu bat, ezta? Baina, apurtxu bat aurkikuntza izarra edo, esango genuke, dala brotxe bat. Belarriko bat da, gerriko baten erabiliko zana bere garaian, brontzesko pieza bat da, apaindua, eta horrelako pieza kuriosoa da, baina orain arte aurkitu dira gehienak nekropolietan. Eta orain aurkitu dugu ezarkuntza konkretu baten, orduan horrek ere balioa ematen dio, eta berezitasuna ematen dio. Hortik aparte aurkitu dira baita ezurrak, animalien ezurrak, jandako animalien ezurrak, zeramika ere bai, zeramika nahiko zarra, gorriz pintatua eta horrelako tipologiatakoak. Eta kuriosoa da, ze bere ondoan dago beste horrelako tontor bat, kilometro terdira, gutxi gora bera, eta hor ere indusketa batzuk egin ziren duela 2 urte, eta han ere aurkitu ziren kastro baten edo gotorleku baten arrastoak ere. Badakigu, Peñalos Castros eta Berbeiaren artean, gaztelubien artean edo gotorleku bien artean kontaktua egongo zela edo harremanak izan zituztela. Ze aurkitu ditugu zeramikasko trompak, bai leku baten, bai beste lekuan. Eta erabiliko ziren, zarateiteko eta soinuaren bitartez abisuak emateko leku batetik beste. Alaxe ba, eta kompetentziari jarraikiaz beraz, Nafarro aldera goaz, izan ere, bertan, orain egun gutxi, arrazismoaren aurka, arrazakeriaren aurkako mundialitua jokatu da, tira, orain, Teatro Dix jaialdi aurkezten dizuegu, eta aniztasunen aldeko aldarrikapena, berriz ere, kultur edo kirol ekimenen eskutik.
desde esta idea de la escena como un lugar que puede propiciar el encuentro, la empatía, la conexión y dar voz a otras historias, desde esa mirada es desde las que estamos articulando uno de los talleres que toman forma dentro de Teatro Dix, que tiene que ver con creación comunitaria en torno a los temas de la interculturalidad y la convivencia. El valor y la importancia que tiene el ámbito de la cultura para promover y ayudar y facilitar a todas aquellas personas que se encuentran en una situación de vulnerabilidad y de exclusión social, lo que es la participación social, que es uno de los ejes importantes de integración social, pero luego también hacer ver al resto de la sociedad el valor que tienen estas personas. Horixe beraz, eta gu bihar itzuliko gara, bihar gauean iluntzean, badakizue ekipo osoa biltzeko ohitura dula asteazken eta asteburu iluntzei begira, eta horrekin lotuta, aste honetako gonbidatu bereziaren berri eman nahi dizuegu. Honezkero ezaguna duzue, sare sozialetan zabiltzatenok bereziki, baina etxekok, jakin, bihar gurekin izango dela humorogilea, feminista, provokatzailea, eta sare sozialetako ekintzailea, Ane Lindane.